Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kultur gintzaren zabalkundea Eusko ikaskuntzarekin batera. Jose Miguel Barandiaran goratu nahi dugu. Gaurko ale honetan solaskide Jose Arregi Olaizola harturik. Aurten 20 betetzen dira, 20 urte Jose Miguel Barandiaran hil zenetik. Eta bada fundazio bat, Jose Miguel Barandiaran izena daraman fundazioa, Eusko ikaskuntzak, eta bultzatzen duena, egin batian, hor patronatu bat bada, tartean Eusko Jaurlaritza, Nafarroko gobernua, diputazioak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ere tartean daudelarik, eta fundazioaren helburu horiek Jose Miguel Barandiaranen bizitza, pentsamendua, eta zientzia eta kulturari egindako ekarpenak hoietxek aztertu eta zabaltzeko ardura hartua duena. Haren zientzia lan guztia bildu eta argitaratu eta horri zabaldu, obran edizio kritikoa ere egitea dauka eginkizun. Egunotan, zenbait izlari aditu Euskal Herrian zehar dabiltza eta ostegun honetan, azaroren 24an hemen Iruñean, Kondestable Jauregian, alde batetik bideoaren bitartez, Jose Miguel Barandiaren inguruko, zenbait zertzela deskainiz eta gero hitzez, hitzaldi laburrak emanez, alde batetik Jesus Altuna, Jose Miguel Barandiaranen bizitza zertzeladak, Concepción de la Ruak, antropologiari buruzko ekarpenak, eta hirugarreni Jose Arregik, zientzia eta erlijioa du aztergai Jose Miguel Barandiaranen kasua aztertuz. Geure solaskide Jose Arregi dugu. Gaia, Jose Miguel Barandiaranen gan nola ematen zen zientziarako zuen zaletasuna eta zintzotasuna eta aliberean berak nola bizi zuen fedea, apez baitzen. Kontraesan larririk sortze ote zion horrek, horra, lehendabiziko galdera Jose Arregirekin hizketan hasteko. Bueno, berak esaten duenez, ez, argi eta garbi esaten du, berak ez zuela inoiz fedearen eta zientziaren arteko kontraesanik bizi izan bere baitan. Salbu, bera oso gaztea zela, baina ez zientziarekiko arazoak zituelako, baizik eta berak esaten du krisialdi bat izan zuela, 17-18 urte zituen, teologia ikasten ari zen gazte izen, eta krisialdi neko larria, askotan aipatzen du. Zertan zetzan krisi horrek, ez dakit, nik esango nuke berak ematen dituen alako pista batzuetatik, zalantzak sortu zitzaizkiola ea kristautasuna ote zen benetako erlijio bakarra. Eta horretarako, hori berak argi esaten du, horretarako hasi zen erlijioen historia ikertzen. Hor irakurri zuen liburu bat de Broglieren, fisikari famatuaren anaia zen Paul de Broglie hau, erlijioen historiaz. Eta liburu horrek argitu zizkiola bere zalantza guztiak, eta betiko. Arrezkero ez zuela izan inolako arazorik bere erlijioaren munduan eta zientziaren eta fedearen artean. Bueno, hori da berak esaten duena. Hala ere, ni pixka bat harritzen naiz, Jose Miguel bezalako zientzialari zuhur eta jatorrak, inolako zalantzarik ez izatea bere fedearen hizkuntzan, alegia, bere kategorietan, kontzeptuetan, jainkoarekiko, sakratuarekiko, kristautasunekiko, irudietan inoiz zalantzarik ez izatea zientzia zela eta. Bai?
Hain zuzen horregatik ez da, hemen planteatzen direnak, ez da, beak, evoluzioaren aldetik, gaur egun kreazionismo esaten zaiona, ez da, jainkoak egina dena, edo beak hor topatzen zituenak, horrezate baterako nahiko aitzindaria izan zen garai hartan, teologoen artean gehienek, eta kristauen artean orokorki sinesten zen, jainkoak 6 egunetan egin zuela mundua. Baina hori oso goiz onartu zuen berak evoluzioa bazela eta datuak zituen. Fosilak aurkitzen zituzten, berak aurkitzen zituen. Eta garai hartan, bera irakaslea zen garaian fisikaren irakaslea eta religioen historiaren irakaslea Gasteizko seminarioan, bere irakaskideek uste zuten, kosmologiako irakasleak uste zuen mundua, Kristo aurreko 4.000 urtean egin zuela jainkoak, beraz mundu honek 6.000 urte bakarrik zeramatzala. Eta hori, begien biztan ikusten zuen Barandiaranek, etzela posible, noski? Fosilak. Baina fosilak bere beste teologo batzuek ulertzen zituzten jainkoak apropos jarri zituela fosil hoiek hor, fededun benetako fedea proban jartzeko. Eta, horrelako esplikazioak ematen ziren. Baina, esplikazio horien aurka eta jarrera, gehiengoaren jarreraren aurka, Jose Miguel Barandiaranek evoluzioa onartzen zuen. Baina, onartzen ez zuena da, arima deitzen duguna ere, evoluzio horren baitan agertzen, sortzen dela, esate baterako aurrengan. Aurrak gurasoek egiten dituzte, baina gorputza bakarrik. Eta arima jainkoak egiten du eta ematen du nolabait kanpotik, gurasoek egiten duten gorputz horretan sartzeko. Hori zen Elizak garai hartan irakasten zuena, eta hor, ez zuen evoluzioa, ez zuen onartzen, harimari dagokionean. Beraz, hori, eta geho, bestea, pentsatzen dut, Barandiaran dauek, hor, bilaketan, da aurkikuntzetan, da hasi ziren denborarako ja, utzia zegoela edo aspaldia, tubalismoa edo esaten zitzaiona, euskal jendia, han, ez da git, ekialdetik, etorri izan zeneko, eta hoi guztiak, bea izan baitzen, hemen euskal jendia, hemen lur honetan, eta goela, dola aspalditik, eta esaten hasi zena. Tubalismoarenekin ez dakit txoke egiten iritsi zen, ja, igual eroria zen hipotesi hura. Nik uste dut ordurako eroria zela, berak ez dut uste tubalismoa zuzenean aipatzen duenik, baina argi eta garbi ikusten zuen eta probatu egiten zuen, kobazuloak ikertuz, trikuarriak aztertuz, hilerriak, eta gizakien arrastoak, zurrak, garbi ikusi zuen berak, bere azterketa paleografikoetan eta etnografikoetan, hemen duela 40.000 urte gizakiak bizi zirela, gero hor desagertu egiten da nolabait Kromagnon gizakiura, eta gero gaurko euskaldun etnia eta kultura eta abar, duela 7-8.000 urte hemen bertan jaio zela hori probatu zuen eta gaur denek onartzen dute. Beraz, ez dela kanpotik etorria, hemen bertan izan zela aurreko Kromagnon haietatik gaurko euskal tipo honetarako evoluzioa hemen bertan gertatu zela. Hizkuntzarekin gauza bera gertatzen da, horretan nik uste dut gaur denak ados daudela. Batzutan etortzen zaigu zein bateko gozamena izanen zuen Jose Miguel Barandiaran zenako hain atapurkako aurkikuntzaile guzik eta ezagutzeko aukera izan. Hori da, bai. Gero, zu ekialdea aipatu duzu, berak beti ukatu izan zuen animismoa, politeismoa, eta horrelakoak jatorriz euskaldunak zirenik.
bere arazoa zan, honek zientziarekin eta erlijioarekin zerikusia du, berak kristotasuna maite zuen, bere apaizgoa maite zuen, erlijioarekin zituen arazoak 17 urterekin erabaki zituen de Broglie horrekin, eta hor sartzen zen baita ere, kristautasunak ez zuela berezko euskaldun erlijioa eta kultura ezertan zuntzitu. Hori pentsatzen zuen berak, bere garaian, askok esaten zuen aurka, kristautasuna etorri dena zapaldu, dena zapatu zuen. Hori ez da egia esaten zuen berak. Baina animismoa eta politeismoa desagertu ziren Euskal Herritik, baina animismoa eta politeismoa, hoiek ekialdetik etorritakoa dira, hoiek arioek ekarri zituzten ona, edo zeltek ekarri zituzten, hori ez da berez euskalduna. Bueno, hor nik uste dut, bai kristautasuna bera, eta bai euskaldunen jatorrizko erlijio edo deitzen zuena, pixka bat behartu egiten dituela. Jose Arregi, Deustuko Unibertsitateko irakaslearekin hizketan ari gara. Jose Miguel Barandieran harturik hizketagai, aztergai. Barandiaranengan nola ematen zen zientziarako zaletasuna zorrotz jokatzen baitzuen, horretan zientziak eskatzen duen rigorearekin, hori eta aldi berean apez fededun nola zen. Galdera beste modu batez ere formulatu liteke, hala ere formulatzen delako. Egia ote da, zientziak zenbat eta espazio gehiago hartu, orduan eta erretiratuago. Erlijioa, hoi hola ematen da, hola gertatzen ote da, Jose Arregik erantzuna. Ez dut uste historiak kontrakoa erakusten digu, eta gaur ere nik uste dut ez dagoela inolako arazorik, salbu arazoa da zientzialari positibista eta erlijio edo fededun fundamentalista baten artean hori gertatzen da. Zientzia aurrerago eta erlijioa atzerago. Baina bestela, zientzia bere metodoari leial zaion enean, eta erlijioa bere arloari leial zaion enean, ez dago bien artean inolako arazorik, eta horretan Jose Miguel Barandiaranek esaten zuena, nik uste dut gaur ere hala esan daitekeela, erlijioaren eta zientziaren artean ez dagoela inolako etxaigorik. Matematikaren eta poesiaren artean ez dagoen bezala. Matematikak ezin du poesiaren zentzua ukatu, dena neurtu daitekeena dela eta besterik ez dela, hori zientzialariak ez du esaten, gehienek ez dute esaten. Eta erlijioak bere aldetik, lege matematikoak kontuan eduki behar ditu, elizak egiteko bezala jainkoaz hitz egiteko. Gramatika bat behar du, hitzen zentzuari eta legeei jarraitu behar die, hori ere zientzia da. Ez dezake mundu paralelo bat egin, erlijioak. Ezin du hitz egin sakratuaz, misterioaz, jainko deitzen denaz, zientziek esaten dutena kontuan izan gabe, materia espiritua, jainkoaren izaera, mirarien kontua, eta abar askatasunarena, gaurko neurozientziek esaten dutena kontuan izan gabe, ez daiteke gizakiaren askatasunaz, edo gero kristautasunak bekatua, eta horrelakoak deitzen dituenaz. Ez da posible modu sinesgarri batean erlijioaz hitz egitea, zientziek erakusten dutena oso hurbiletik kontuan izan gabe. Ez dira bi mundu paralelo, eta ez dira biak elkarren etxai, baina batak eta besteak batak bestea onartu behar du alegia, ez da? Osteguneko hitzaldiaren aurretik eta horretarako interes puntu egon litzezken eta Jose Miguel Barandiaren figura bera ere da noski, 20 urte hiltzela, baina bere itzala, gizon txiki honen itzala haundiako oindik ere horri irauten du, motiboak badira, oindik ere, hurbiltzeko Barandiaranen figuraren gana, Jose? Bai, nola ez, nik uste dut Barandiarani asko zordiola euskal kulturak, euskal kulturaren patriarka deitu izan zaio, nik ez dakit horren beste, baina euskal etnografian sekulako material pila, sekulako
datu pilak bildu zituen, eta hori da Barandiaranen emaitza eta ekarpen nagusia. Datu bilketa ikaragarria egin zuen. 20 urterekin hasi eta 80 urte zituen arte aktibo egon zen, eta beti bila aurkitzen zuena ordenatu oso metodikoa eta zorrotza zen horretan. Interpretazioen munduan etzen asko sartu, horregatik ere behar bada, berak ez zuen inoiz, arazorik izan, fedearen eta zientziaren artean bere lana zientifikoa zen, arakatu, aztertu, bildu, jaso, ordenatu hori da, eta interpretazioak, hori beti gutxi gura berekoak izaten dira, eta berarengan ere bai, baina eman duen, egin duen bilketa hori erraldoia izan da, eta hori aitortu behar zaio batik badeza. Jose Miel Barandiaranez hizketan jardun dugu hemen, Jose Arregirekin, eta bere mintzaldiaren aurrerapen modukoa, mintzaldia jarraitu nahi duenak, ez bakarrik Jose Arregirena, hor beste mintzakide batzuk ere, izlari batzuk izanen dira, horrela Jesus Altuna eta Concepción de la Rúa Baka, hitzaldi horiek eta baita bideoaren proiekzioa, ostegun honetan azaroaren 24an Iruñeko Aldezarreko Kondestablearen jauregian. Hemen mintzatu gara, beraz Jose Arregirekin, kulturarloan, Euskal Herri Irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera antolaturiko eta eginiko kultur divulgaziorako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.